txostenen aipatzen diren gauza batzuk ez ditut aipatuko, dagoeneko elak egin duelako lan hori, eta bilakaera ikusteko agian soziolinguista bat beharko genuke, eta 10 urte seguramente gutxi da jakiteko, ez, euskarak ze bilakaera egin duen, baina bai esanen nuke euskarak azken 10 urte hauetan lortu duela bere presentzia normalizatzea, eta bi adibide jarriko ditut, duela 15 urte Euskal Herrien Euskarazek Iruñeko sarreretako seinale guztiak ezabatu behar izaten zituen etengabe, eta gaur egun seinale guztietan Iruña jartzen du, orain dela 15 urte ez. Edo Usue Barkos lehendakari zela, ikusi nuen lehenbiziko aldiz nire auzoan Arrosagian etxebizitza bat eraikitzen ari ziren, eta promozio kartela gaztelaniaz eta euskaraz. Uste dut ez dela euskeria eta nolabait normalizatu duela euskara egon behar dela hainbat alorretan. Nahiz eta oraindik, seguramente lan handia dagoen. Upeneren garaietan euskalgintzaren aldarri nagusia ofizialtasuna zen, eta argi dago ofizialtasun hori etzela etorri aldaketarekin. Hor bai iduritzen zaidala dagoela txantaje moduko bat, onartu duena orain arte, lehenbiziko urte horietan PSN etzen beharrezkoa, baina ezkerrak ez zuen nahi izan, marra gorri hori jarri zuen, eta uste dut txantajea hori zela ez, marra pasatzen baduzu, botako dut zure gobernua. Eta orain, marra da alderantziz, PSNek esaten duena da, ausartu zaitez nire gobernua botatzera, UPN etorriko baita eta okerrago da zuretzat. Eta arrazoi dute, UPN okerrago da euskaldunentzat. Baina, Maria Txibitek badarama urte batzuk, eta agian momentu honetan bada garaia txantaje hori nolabait deusestatzeko, ze pentsatzen dut Txibitek nahiago duela lehendakari izan bestela urtez, eta ez berriz ere UPNren makulu. Beraz, uste dut pentsatu behar dela ere txantaje hori dagoeneko baliagarria den edo ez. Gobernu honek argi dago ez duela euskara normalizatzeko helburua, bere osotasunean behintzat, eta esanen nuke PSNek kontrako helburua daukala. Orduan, hori aintzat hartu behar dugu hasieratik, egia da, dagoela ezagite estrategia bat den, baina geroz eta diru gehiago jartzen ari direla euskararen poltsan, hori onoragarria da, adibidez helduen euskalduntserako, ari dira urratsak ematen doakotasun hori lortzeko, laba bezalako elkarteak, eta beste elkarte batzuk egiten ditugun ekitaldiak ere diru publikoz finantzatuak dago, eta horretarako interesgarria da, baina arriskua dago bertan goxo geratzeko, ez, eta denak lasai-lasai geratzeko diru horrekin. Eta egia da, PSNek baliatzen duela hori ez, nolabait bere burua zuritzeko, eta esateko, bai, euskararen alde egiten ari dela, dirua jartzen duelako. Baina, beste hanka ez badago, erren geratzen zaigu ez, ez badago euskara normalizatzeko politika bat. Hala ere, argi dagoena da, euskara ailegatuen puntu honetara ailegatu da herritarrengatik izan dela. 70ko eta 70ko hamarkadan hasi zen euskara bizi berritzeko olatu hori ahultzen ari da, begistakoa da, adituek ere argi esaten dute, baina nik egia da gehiago ezagutzen duela Iruñeko errealitatea, baina pixka bat hegoaldera begiratuta, uste dut 10 urte hauetan gertatu direla oso gauza interesgarriak, duela 11 urte sortu zen Errudora, duela 6 urte sortu zen Ager ekimena, eta iaz egin zen lehenbiziko aldiz euskararen eguna Herriberan. Eta beraz, hor, badago mugimendu bat, badago bizi berritzaren aldeko apustu bat, eta uste dut hor ere, ari dela normalizatzen euskararen presentzia. Eta Iruñari begira, uste dut sekulako euskal kultur eskaintza dagoela, sorkuntza ere oso handia da, gutxi gara bera, 12% gara euskaldunak, eta proportzioetan egiten den sorkuntza maila edo ekoizpen maila oso handia da. Batzuek uste dute gain programazioa ere badagoela, nik uste dut ez dela txarra, FOMOa alde batera utzi behar dugu, onartu behar dugu ezinezkoa dela euskarazko gauza guztietara joatea, gaztelaniaz gertatzen den moduan, eta uste dut interesgarria dela hori ez, eskaintza ahalik eta zabalena egotea, ahalik eta alor gehienetan.
eta egin beharreko hoiei buruz, ez, euskarak babes sozial handiagoa izateko, uste dut oso, bueno, hor badugu gauza pendiente, eta da, elebakar edo euskaldun ez diren hoien gana iristea, eta hor badago horma bat, aspaldi, eta zaila dena botatzeko, eta hor adibidez topagunea, orain taupa mugimendua, uste ditzen dela, oso lan interesgarria egin du isila, sektore joan gana gerturatzeko, ulertarazteko zer den eskatzen duguna, hizkuntza eskubideak onuragarriak direla guztiondako, baita euskara ez dakitenendako ere, eta uste dut hor badagoela bide bat urratzeko. Guk adibidez ere bai, lagan berriki hitzarmen bat sinatu genuen euskara bidearekin, eta hitzarmen hori nahi genuen ahalik eta babes handiena izatea, eta zurekin Nafarroaren atea ere jo genuen, askotan jotzen ez duguna, ez, abian pentsatuz ezezkoa jasoko genuela, eta, bueno, bai, lortu genuen haien babesa ere, ez, eta uste dut hor badagoela bide interesgarri bat, eta beharrezkoa, ze momentu honetan gutxiengo gara, bai sozialki eta baita parlamentuan ere, ez, balizko ofizialtasun bat lortu nahiko bagenu. Eta barnero begira ere baditu etxeko lanak, ez, askotan hitz egiten dugu euskal komunitateaz, eta nik ez dakit oso zer den euskal komunitatea, eta ez ote diren euskal komunitateak. Eta aipatzen dugu euskal komunitatea trinkotu behar dela, baina trinkotze hori zeren bueltan egin behar dugu, ez da? Eta hor ohartu behar gara, euskaldun adina, identitate eta interes egon daitezkeela, guztia kontuan izan behar ditugula, eta hor badugu nik uste erronka bat batzuk ez dute interesik euskal kulturan, eta ez da ezer gertatzen, eta batzuk agian euskaratik oso urruti daude, ez eta euskaldunak izan, daudelako ez, euskarari atxikitzen zaizkion ezaugarri batzuk, agian ez dituztenak gustoko. Eta hor, espazio horiek nolabait ireki behar dira. Eta jabukatzeko hor, niri arreta dituzien adibidez, Don Campistron ilustratzaileak, aipatzen zuen elkarrezketa batean, berak uste zuela ezintzela euskalduna eta boilera izan. Bi identitate horiek kontrajarriak zirela eta horregatik joan zela Parisera. Gero Parisen hartu zen, euskalduntasuna faltan zuela, ez? Eta itzuli zen, eta orain, adibidez, atarratzen, sortu zuten Altxalili proiektua, Bekaturos Festa, eta hor, da, euskaraz orain arte, seguramente, egin ez den zerbait, ez da? LGTB komunitatearen dako espazio bat, baina pentsatu euskaraz eta momentu guztian euskaraz eraikia. Eta, horrekin bezala, beste 1000 gauzarekin uste dut, importantea dela alor instituzionala, baina orain arte herritarrek egin dugu bidea, eta orduan pentsatu beharko dugula ere guk zer egin dezakegun aurrera egiten jarraitzeko. Gero ja, zehaztapen pixka batekin ere, laba proiektuari buruz hitz egingo dugu pixka bat. Proiektua, kontsolidatu egin da azken urtetan, hemen digertu Gaztelu plazan batez ere badagoela laba proiektuaren egoitza, eta zeintzuk izan daitezken urrengo pausuak, ez? Guk, laba nahiko proiektu berria da, 2022an ireki zen egoitza, eta 2 urte lehenago hasi zen proiektu hori sortzen, baina egia da, hor bildu ginela nik uste euskaltzale belaunaldi berri bat, antzeko osnarketa genituenak eta antzeko kezkak ikusten genuela, diskurtso berriak behar genituela, estetika berriak ere behar genituela. Gure kezketako batzen, gure lagunetako asko euskaldunak zirela, baina ez zutela euskaraz egiten, edo ez zirela euskararen mundura hurbildu ere egiten, ez? Bizkarren mandabizi ziren, ez zentzu negatiboa, maizik eta, listo, ez? Hori ez da nire kontua, eta hor, kezka hori zegoen, nola egin dezakegu jende hori ere euskarara erakartzeko. Eta zentzu horretan, gure obsesioa hori izan da, pixka bat euskaraz
egitea euskaraz egiten ez ziren gauza asko, ez dakit izan daiteke swing edo salsa ikastaro bat, izan daiteke Iruñeko taberna askotan dagoen trivial jokoa, baina beti nola ez erdaraz egiten dena, ez dakit, izan daiteke podcast petardo bat egin genuela, orain dela pare bat urte, edo zer nahi, ezta? Eta pixka bat, bide hori hartu genuen, jakin da hori, ez dagoela euskaltasunaren zera bakar bat, ze euskaldun sufritua edo euskaldun borrokalaria edo euskaldun militantea, gian ez da mundu guztiarentzako egokia den etiketa bat edo jende bat, ez duena gogorik euskarari zentzu horretatik heltzeko, eta zentzu hori ere importantea da, eta beharrezkoa da, baina bestea ere bai, ez? Eta orduan, hor adibidez Labak ez du euskararen aldeko borroka egiten, ez du esplizitatzen, ez du euskararen aldarria egiten. Egiten dira gauzak euskaraz, eta punto, ez? Kulture eskaintza bat dago, eta euskalduna garen enean, gure hizkuntzan egiten dugu. Baina, uste dut hori ere badela importantea. Jende baten gana iristeko. Eta beti ere esan da, beste aldea ere, erabat importantea dela, eta borroka hori eman behar dela. Eta orduan nolabait Laba nahi dugu izatea oasi bat, badakigu gezur bat dela, badakigu Iruña erdalduna dela, erdararen nagusitasuna dela erabatekoa, baina bintzat ara sartu eta nahi gabe, hori, ez? Kartelak euskaraz daude, oholtzatik dauden adierazpenak euskaraz daude, eta pixka bat, nolabait, nahi gabe, sirimilio horrekin azkenean tzipatzea, ez? Eta gero badugu beste bigarren obsesio bat, edo obsesio baino, kezka bat, asko kezkatzen gaitu ikusten ari garela fasismoaren eta ideia reakzionarioen gorakada, batez ere begiratzen diogu Kataluniari, Alianza Catalana, Alianza Catalanak seguramente hurrengo hauteskundeetan izanen ditu oso emaitza onak, eta ez du uste Euskal Herria izanen denik Europako irla, seguramente onera ere iritsiko da, eta onera iristen den momentuan Alianza Catalana euskaldun bat, bere moto emaile potentzialak izanen dira gure inguruan dauden euskaldunak, eta horrek asko kezkatzen gaitu. Orduan, hor kezka horretatik, eta ez bakarrik horretatik, ikusten genuen gure inguruan, ez? Gure lagunak edo euskaldunak ziren, edo euskaldunak ez bat ziren, zuriak ziren denak, erabaki genuen ongi etorri Iruñera programa martxan jartzea, programa horretan lan egiten dugu migratzaile eta refuxiatu adingabeekin, nahiz eta orain, hasieran Lantxotegirekin lan egin genuelako ziren adingabeak, baina orain hori irekia da, eta urten adibidez apuntatu da jendea, adinez nagusia, beste leku batzuetako ere bai, eta hor ikusten dugulako alde batetik interesgarria dela, guk erakustea zein den gure hizkuntza eta zein den gure kultura, Maria Txigitek ez dielako erakutsiko, eta bestetik jakin dugulako zein diren haien hizkuntzak eta zein diren haien kulturak, ez? Eta nahi dugulako elkar ezagutu eta beharrezkoa izanen delako aliantza potente bat datorkigun horri aurre egiteko.